Urtea hasi zenetik, zeinbat ez ezagun agertu dira auzoan. Ez ezagun hoiek jabetza pribatuaren titulartasuna dute, eta joko espekulatiboa egiten dute proletargoaren bizi baldintzen prekarizazioaren aurrean. Auzokide berriak errotxapeako etxebizitzak eta lurzoruak erosi dituzten funts putreak dira. Hoietako bat testa residenzial da. Jendea bizi den etxe bloke oso bat erosi zuen eta alokairuaren garestitzearen bitartez gizarte bazterkeria jasateko arriskuan dauden familia guztiak etxetik botatzen saiatu da. Bestea, Lone Star da, 2008ko krisi ekonomikoaren ondoren lakaisak eskuratu zituen ondasun higiezinen 180%-aren jabe den inbertsio funtsa. Gainera, konpentsazio batzordeko kidea da, eta gure kideen aurka jarritako demandak judizialaren buru. Konpentsazio batzordea jatorrian egungoak ez diren kideek osatzen zuten. Gaur egun, Iruñeko udala da mantentzen den kide bakarra. Tailere San Pedro Juslaberrikoa bihurtu baitzen, eta Building Center CaixaBanken higiezin agentzia Lone Starrek Coral Homes higiezin etxearen bidez zurgatu zuen. Hau da, jabeak aldatu egin dira. Coral Homes etxe agentzia da, eta bertan daude CaixaBankek aurreko krisi ekonomikotik etxegabetzeen bidez eskuratutako ondasunak. Elkarrekin ari dira funts putrea eta bankua, kapitalismoaren ofentsibako gezipunta gisa. Naiz eta 2016-tik konpentsazio batzordeak sustatutako prozesu judizial batean gauden, Coral Homesek salgai jarri du Artikakaleko industria nabean jabetza, tartean gaztetxea. Ebazpen judizialaren zain ere egon gabe, ahalik eta laisterren etekin ekonomikoa lortu nahian, auzokideek askatutako espazioaren kontura pixka bat aberatsago bihurtu ahal izateko. COVID-19ak sortutako egoera baliatuz boteredunek biltzeko eskubidea urratu digute, jarduera politikoa geldiarazi nahian, baina argi esan nahi dugu askatasun politikoak eta gure proiektua ez dituztela geldiaraziko, eta osasun publikoa bermatuz gure jardunarekin aurrera egingo dugula. Osasun publikoa bermatzearen aitzakian gizarteari ezarritako neurri murriztatzaileen bidez, auzoan poliziaren presentzia izugarri hazi egin da. Honek langileriarengan eragin zuzena daukala salatu nahi dugu. Eta bereziki gazteok jasaten ari ditugun identifikazio, mehatxu, isun eta barrekoak areagotu egin direla. Normaltasun berri honetan errepresio sistemek funtzionatzen jarraitzen dute. Eta honen ondorioz epaiketarako data berria dugu. Izatez, martxoan izan behar zena 2021ko urtarrilaren 11an izango da. Epaiketan espazioaren ustea eta kosta judizialak berriro ere jokoan daudelarik. Guk utxik dauden espazioen askapen eta bilabetzean sinisten dugu proiektu komunitarioak sortzeko. Eta batez ere, dagoeneko benetakoak diren, eta auzokide guztiona den errotxapeako gaztetxeak bezala denbora luzez martxan daramaten proiektuetan. Egoera horretan, gure proiektua garatzen jarraituko dugu. Urtarrilera begira hainbat mobilizazio eginez, eta hemendik aurrera deialdietara joateko gonbida luzatzen dizuegu. Bereziki, urtarrilaren 11an epaitegien aurrean elkar ikusiko dugu. Eskerrik beroenak eman nahi dizkiegu erasotuak izan garen bakoitzean elkartasuna adierazi duten guztiei. Eta hemendik, animorik handienak arriskuan dauden espazioei. Bide batez, auzoko bizitza komunitarioaren garrantzia azpimarratu nahi dugu. Eta bateanek udaletxearen aldetik jasotako azken erasoaren aurrean gure elkartasuna luzatu nahi diegu. Errotxapeako gaztetxe aurrera!